bezala perretxikoei buruz hitzaiteko tartea iritsi zaigu. Eta baldak zuen zeinekin, Iro Landaluzekin! Apa, Iro! Arratsaldeon, Iro! Arratsaldeon, Perretxe! ¿Cómo zaiz? Ondo. Zemos mundu aztia, ondo? Ondo, bai, nitzako ondo. Bueno, ontxe komentako juz, berri txartxo bat ekusi hau. Bai, ezta? Bai, bueno, gure ikusleek jakingo dutenez, pasadan astean Gironan emakume bat hiltzan senarra oso larri. Da oraindik eta perretxikoa jategatik, ez? Amanita paloides edo hiltzaile berdea delakoa jategatik hain zuzen ere medikoak urasko edateko eta arroza jateko esan, dieta biguina egiteko alegia, eta etxera bidali zuen bikotea. Hasta azkenean, biak urgentziz eraman zituzten ospitalera eta emakumea bertan hiltzen. Eta notizia hau entzun zuenean Irok ze pentsatu zuen. Bueno, lehenengo triste sentidu nitzuan, erioz bat alako, baina gero bestaldera arro ere bai. Ze guk urria zazpizen, ona ekarri genduan, hiltzaile berdea, eta abisatu genuen, bai, hor da, argazkizia aize. Bai, orduen, nok esango esko guri, guk Euskal Herrien ez dugule ebitatu onako berri bat. Hemen ez da pasa. Orduen, nik uste joat, bai Maitek eta bai Eduardok negozio lekiela TV3-az, Euskal Telebistan... Ikus dezaten, ez? Horiok. Horako igez pasatzeko. Kontuen hartu bida Euskal Herri eta Katalunia diezela herririk, Europako herrik saletzuenak perretxiko. Katalunian Robellon ez da asko jatetu. Bai. Hemen onguaz daukagun solamen hau, antxeukiek Robelloiaz. Pinute egiten ateatzen dian horiek? Bai, eta leku lauetan, da, hori jeukiek, eta, hau gertatu jakie, etxak japanik. Eta hildeko emakumearen senarrak, larri, jarraitzen du, baina momentuz bizia salbatu du. Hori zergatik izan daiteke, gutxiko jantzulako, edo personak diferente dielako, reakzio diferenteak, gorputzu horretzak? Bai, persona guztiek diferentiek, resistentzia desberdin jeukaguz. Zer ikusi hundize jeukek kasu honetan edadiek. Ni baino sartxu egiten dituk eta orduen sarrak eta emakumea urrutik erun jok. 50 gramu esaten juek nahiko dela persona bat akabatzeko perretxiko hau. Etxakizat hori. Dana dela nire ustez medikue nahiko makal ibili da. Etxoke ipini kasu honetan. Aparteko interesik. Aparteko interesik eta gero, protokolo bat jauk, bete inbidana. Beraien sintomazia izango zean... Zertan hasiko zean, nola antzemango zuen gaizki zeudela, sukarra? Bai, honek perretxiko honetxeko inkubazio bat 6 ordutik 24 ordura. Orduen, 6 ordure janda gero zu azteza txarto sentitzen, mareatzen, eta batez be botaka. Azteza botaka, lehengo goitik, eta gero betik. Zuk, badakizu, perretxiko jando zuzela, da orduen, konbenidu da beti, protokolu betetako gonbituek ordetia. Batez be, ze perretxiko jandozun espadakizu. Orduen bidana, botak gainozune gorde. Da arize askoen, medikueta. Hau segura asko asteburuan, jango zuten... Bai, igandeen, janjabian, eta ja astelenien ero junzitua zen medikuana. Medikuak etxera bildu joan, baina ja asteazkenien, eguaztenien, bizek ingreso jabia zen ubizen ero urgentzietan da... Ja 300etan efektua aurra egiten da. Bai, honek jeukek pozoin bat, behin gure barruen sartzen da nien, eta gizonez... Pozoin moko bada? Pozoi osoin jertzua, eta gizonak ere, seguru asko gibela eta gontzurrune... Izurrauta, betiko izurrautek geratuko da, ez da geratuko bardin, hori fijo. Deskuatze baiz igual ospitalea jun, eta sukarrakin, eta jatza ebolan trajea, eta gerako zinela igual, eta perretxeko da. Dana dala, nik ezin joten ulertu da, medikuek entzun perretxikuek janda datozela, eta medikuek ez esatie, ze perretxiko jando zuen. Eta espadakizue ze perretxiko jando zuen, ipini argazki bat. Gaur egunien ordenadorien, amanita paloide sartzen dozu, eta hiltzaile berdea. Amanita muskalia sal, haik esango zuen, hause. Sartzen dozu hiltzaile berdea, eta ez da urtetan guardia zibil batek, urtetan dago amanita paloide amanita paloide urtetan dago. Jando zue honako perretxikue, bai, esango, bai, honen morukue, ja orduen, badaki, antidotu edauz,
eta seguro aski, salboengoa, bien. Eta historian zehar horako kaso mordoa. Oin zientifikoki gauza asko jakitxeaz, baina lehen honako gauzak jakitxea zen, jakitea bizan emakumiek, zorginek deitze dutxian. Ezoa zen zorginek, baizik eta jakitunek. Eta Agripinak, bere senarra, Erromako Cesarra, Claudio hilen joan. Envenenatu. Olako orduko emakume jakintu bateri esker. Zorgintxo bateri esker, harek ez etxan da. Claudio hori guztetan jagoan, kuletru jati, Amanita Cesarea, eta sartutxa zen honako batzuk, eta hilen joan. Senarra. Senarra. Amanita Palodiza janta. Agripina, itzen Agripina, bai. Eta gero jauzek, beste perretxiko bat jau, hori da Amanita Palodiza, Hiltzaile Berdea. Beitu, hori ikusitxe bakarri bilurren moten. Hori jani mierda, Hori, eske, bueno, guk, eske kalabera bat ikusten egin. Zetako ingenduan guk gure programi. Hoi da, Txos! Bai, bueno, ikusi, bizin bat beste igual salbatu da Euskal Herria. Fijo, bai, guk Como ikiteatik. guri plaza bat, ero laster eskeniko zuen. Baina, hoi da, orduan, Erroma garaian perretxiku jaten da baina zaliak gero zian. jauzek, arrezkero jauzek oso, gauza celebri pasau dituk, adibidez, 1952 Polonian, eskontza bat egin zuen, eta zer janik etxikoan da jantzabean hau perretxiko. Pinila bezen perretxiko jateko, Cortinarius, Orellanus, bai, Orellanus. Eta, baina honez jaukek, inkubazio denpora bat, 8 amarregunera hastaz txarto sentitzen. Txigarren egunean, azte zea, pasara den. Hau dok, jaten dozu, eta dana posi, dana kondo, eta handik amarregunera hasi zuan, herri guztien, poin, eta hogei hiltzua zen, Hogei. Bondara juntzian hogei. Azkenerago, mediko batek, polizizek, nundi noa da bilen ipez, gerra hostien zuan, da polizizebe bat desorganizeutera ongo zuan, da, medikuek igerri, koño, honek boda baten onzu eitxua zen, da, zer jantzen duen bodan, eta perretxiku. Eta orduntxe, hasi zuan sartzen antidotuek perretxikunak, da arixek, salbo bestiek, guztien Hogei lagunentza bentsat, ja, behan du. Eta gero jau, beste kasu bat, oso celebrie, hementxe Frantzin gertatu zuan, Burdeosen, hemendik bertan, 100 kilometroa, eta 1987 hor jabila zen militarrak, hauren tontokerizak egiten, maniobretan. Horrek, superviventzia, dana alakuen. Eta xixabia zen soldauek egun bireko, 3 han bat zuen, da jan aldo zuena. Da, udago zena zuan, udazkena zuan, da perretxiko joa zen, da jantzaia zen perretxikoek. Eta handik 10 egunera, kuartel guztize, bat apotaka, bestiek akeiten. Kontutan hartu bida, diarreak eta oso fuerti dizela. Bai honenak eta bai eta bai eta gainea hitzeten dituzte, oso aixetzuek. Zarati eta... Claro, eta 800 etxala konturatu egiten. Konturatzen. Hor barrunda aida lanian, da 8. eunete aurrea. Hemen mensaje batek geratu bideo, Nik uger igeri egiten ez dakit, eta itxasora saltorik ez dut egiten. Hone perretxiko zeitzu dizan jakin behari perretxikotan ezileik ego. Perretxikotan ebiti ez da bromi. Urbieta! Ba omendokak zehoze! Badakat zerbait, bai. Bai, bueno, diario baskotik atera dugun albiste bat, igandean, Josetxo Insaustik topatu momentzuen, onjo handi bat, onjo bat, edo astatu bat, 10 kilotako astatu bat, eta bere arategian jarri du, hor, erakusten, eta ikaragarrizkoa da. Ez dakit, Iro, zer da, onjo bat da, edo zer da? Bueno, ez da boletu zer, da astaputze. Astaputz bat da, landetan azten da. Pedo del lobo. Bai, hori da, pedo del lobo. Lampidermia gigantea, erolako izin bat. Nahiko gigantea. Hori, abadezarrak ondo jakitiko. Baina, horrak ez du jateko le balio. Zertako da. Bai, jateko dok, Oso xaparra izango da. Bai, bueno, paloiza be, demostrozku jateko dala. Bai. Bueno, hau jan da esaz txartos tentituko. Baina, etxeukek berezitasunik. Bueno, azkar, prebizinua. A ver, bueno, prebizinua. A ver, txot, aurretik. Miskat, asier, aurrek handuko du. Iro, aste ontako ze plan dakau? Aurten flojoa bitza. Euskal Herri bitza. Ego aixi eta efeto foa. Claro.
Gure lurretazak lehor. Da etxe perretxiko. Etxe perretxikoik, Euskal Herrian etxe perretxiko. Euskal Herrian bueltan, dana perretxiko jo. Tope. Asko, taka. Euskal Herrian bueltan, baina gure Euskal Herrian... Batez. Ez errez, arrastoik ez. Ez, emitxea puntu bat, gero... Puntu bat? Bai. Hemen? Hortxe. Ez egut. Bueno, dana ala, esan bitzuet, perretxikolari batek, ona juen, da kilo bi ongo topetiero, kilo bi urretxero, gibel urdin biero, ez da, meritxo gehiago dauko, ona bera juen, eta hortik 30 kilo ekarri, eta atara argazki bat, eta ninaz, zuzara ongerue, baina eza perretxikolari je. Bueno. Baina ingurun bai. Bai, inguruen oso perretxiko asko da. Gainera, klaro, etxo egiten lehirik eixotzik gabetan, eta aguante egiten joek. Gauak epel, eta horrekin ez da ezitasunik. Euskal Herrien nahi daunak, bizer, ordiziko ferila. Ordiziko, Mikel Lazak.